bertso bana oparitzeko. Txalo batekin argi dago, horien guzta, Augeretxaenengoa zertan ari dira, seguru doainik dela gazteizko ohitura. Jana osasungarri zitzeiteko bilduta, hanetan eskarmentuz bai oparituta. Pitzak eta hamburguesa jana osasuntsua, eta ditxarreriak bai dugu gogua. Jana osasungarri denetik jakatea, fruta eta barazkia bai dugu beharra. Punik ez du gustoko jantokikoena, horre bai daukatxa janari txarrena. Kontzientatu behar da osasuntzu jatea, bezala gaixoturik da ezin sendatzea. Arrazoia duzue denetarik jamea, sasoian egoteko bestela hiltzean. Ezkera zaude denoi gurea entzuten, plazera izan dugu zuei abesten. Ezkera zaude denoi gurea